Bideo honetan, ekuazio sistema linealen eta ez linealen arteko ezberdintasunak aztertuko ditugu. Horretarako, hainbat adibide ikusiko ditugu. Ekuazio sistema hau, lineala edo ez lineala den jakiteko, ekuazio bakoitza moldatu beharko dugu. Eta ekuazio bakoitza funtzio lineal baten forma hartzen baldin badu, orduan ekuazio sistema lineala izango da. Zaila gaitezen hori egiten. Horretarako, bigarren ekuazioarekin hasiko gara. I askatu egingo dugu. Horretarako, bi isa bigarren atalera bidaliko dut. Minus bi isa gehi 14. Ikusten duzuenez, forma berdina du, beraz, bigarren ekuazioa funtzio lineal bezala idatz dezakegu. Egin dezagun gauza bera lehenengo ekuazio horrekin. Horretarako, minus bi bigarren atalera pasatuko dut. 3 isa eta 7 lehenengo atalera. Ken 7 berdin bi i. Eta arain i askatu egingo dut. Horretarako bi zatitzen pasatuko dut. Eta lehenengo atal osoa zatituko du. Beraz, 3 erdi isa ken 7 erdi. Ikusten duzuenez, honek ere funtzio lineal baten forma du. I berdin malda biderriza ken n. Beraz, biek funtzio linealen forma har dezaketenez, ekuazio sistema lineala da. Ikus dezagun bigarren adibide bat. Eta zaila gaitezen gauza bera egiten. Har dezagun lehenengo ekuazioa. Ikusten duzuenez, lehenengo ekuazioa i askatzen baldin badugu, modu honetara idatzi daiteke isa bigarren atalera pasaraziz, minus isa gehi 7. Eta honek ere funtzio lineal baten forma hartzen du. Egin dezagun gauza bera bigarren ekuazioarekin. Isa bider i berdin 12. I askatzen baldin badugu, 12 eta isa biderkatzen dagoenez zatitzen pasatuko da. Baten batek pentsa dezake honek ere funtzio linealen forma duela, baina ikusten duzue isa ez dagoela zenbakitzailean izendatzailean baizik, hau da, hau horrela idatzi daiteke nahi baldin baduzue. I berdin 12 bider bat zati isa. Beraz ez da isa. Hau ez da funtzio lineal bat. Hau bai idatzi daitekela funtzio lineal bezala, baina hau ez. Beraz, ekuazio sistema hau ez lineala da. Gauza bera gertatzen zaigu hirugarren sistema honekin. Gainera nahiko argi. Bigarren ekuazioa funtzio lineal baten modura idatz daiteke, baina lehenengoa inondik oinora ikusiko duzue. Bigarren hau i berdin minus isa gehi 7, hau da, i berdin malda biderriza gehi n, baina bigarren hau saiatuko gara hemen i askatzen, 25, ken isa berbi, eta i askatzeko i berdin guzti honen errokarratua. Eta honek bai ez duela funtzio lineal baten itxura. Orain zuen kontura, erabakitzea ia hiru sistema horiek ekuazio sistema linealak edo ez linealak diren.